Ongi etorri gamer ontsira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Gamerauntziaren 6. denboraldiko 32. atala entzuten zabiz, 178. atala, eta badakizu astero Gamerauntziaren Twitch kanalean astelenetan, bosterdietan zuzenean batzen ga, hau grabatzeko. Honen ostean, naiz irratian, FM-tik, astearte gauean, 12 aurrera entzuteko aukera izango duzu, eta gero, bestelako bideo eta audio plataforma, podcast modura entzun zeike. Gamerauntsia Euskal Bideojoko zaleen komunitateaga eta gamerauntsia.eusen daukazu guri buruzko informazio guztia, eguneratutako albiste eta denetarik. Betiko bezala, nerekin dare aritzu direzola dalandurun zueta, haupa? Apa, txalde. Opa, bai, hartzaldean barrero. Eta, gaur badaukagu ez, olako aipatzeko zerbait, programarekin hasi aurretik, ez? Badakizue, albistekin hasi aurretik batzutan pildoran jausten dela, eta Bai. gaur baitza. Bai, aztien labur ez, zurrumurru pare bat dira, berez ekarri zen duguzenak aurreko saiotan. Bata dau Star Foxi lotute, uste eta pirilla zikeran, edo urreatxo komente gendule, ez? Zelan Nintendo filtrazio handi batzuk egon ziren, eta horietan aipatzen apirillen Star Fox barri bet iragarriko zala. Ja, apirille bukatzen da, nino ez dugu esarentzun, baina justo egunetan hasi dire beste buelta para bat emoten egin zaierrak, eta askok, aipatzen dabe, edo dinoie, segurunik bizer ikusko dugula. Antza danez, Super Marion filma pasadan barikuen estrenesan Japonian, hor gure eurreko saioak entzun bazen du esan, Star Foxiniko keino txubet dau bertan filmien, eta igual horretaz baliatuko ziren, gero jokue iragartzeko ez. Orduen, pizierra arratsaldien segurunik entzungo dugu, eta bestela, edo aldatu indabe, edo guzurra izan da, espero dugu zetz. Eta bestalde, beste zurrumurru bet doa bai Steamen arire, Steam kontrolen arire zehazki. Azken hastiotan bagabizor jenti erreguk entzuten, Steam Machine da Steam Frame, ez, gaiuek segurunik berandutxo ikusko doguzelakoan, Steam kontrolar zehatxik ez dauen aurreratzen, zonik ez daukiko, ez dau jasango raman kresirik, orako arazorik printzipioz, orduen asko ibildire horren inguruen berbetan, eta asteburuen, eta gaur bertan bebai, Steam kontrolaran irudi batzuk filtre dire, jentiek ja eskuetan deko, eta beste datu bet filtrera eta Japoniatik dator, dala maiatzaren 4 estreniko dala, merkaturatuko dala, osake egize bada, Valvek gaur bertan, gaur edo astion bentset, aipatu bierko dugu, ia zaren txuten dugun, eta ia zelan atorren. Lander, eskutan da bilkitenak esan dezunak, dia kazetari, ez da influenzerrak edolakoak, edo dia jenderen normala. Nik uste insiderren bat edo beste, karo, anonimoa dire berez, oza, ez da baipatu, suposatzeot, edo lantegiren batera, eukida bela horrezku sartzeko aukirie, edo elduin jakila aldez aurretik eta filtrein dabe. Karo, igual ja prentxigaz joanen bien moduen, Steam Machinekaz eta Framekaz da nahi iragarri bienien, ja gonzal lotura bat, kasetarizekaz, igual matematika aldez aurretik jaso deu eta zabaldu indeu, auskalo, ez dakit. Horregon gara alderaketak ikusten, beste mando batzukaz, Steam kontrolera jartzen dabe PlayStation 5-eko DualSense ondoan, edo Xboxen mandoan ondoan, eta ikusten apurtxu betan ditxo bedala, batez beko aldetik, ze trackpada dekoz. Bestela, nahiko mando erakargarriz izango da askorentzat, eta karzen zaugarrez egaitzik, eta presizo gaitzik behizen leke. Batzutak garestize, bestantzutat merkie, aipatzen da, $1 estreniko dela. Bai, ikusiko dugu, ez? 120, Hauze, getatzen da bukaeran. Berez maiatzan 4 ikusten baldin badago, ia ba. Alatabe hori, nire ustez hemen, ez dakit, jakitzean nahi duguna, ez, da bestia. Steam Machinean presioa, eta Frameak. Bai, ez dut uste batera alduko izenik, orduen itxarotitokiko eko. Alatabe hori, 2026-ren lehen erdia, laizter bukatuko da,
Ja, hori begiza. Baina, tekoun, ez, naste borrazte guztizegaz, Valve nik uste Leti tiretzen ibilko dela, eta zuzer aipatu gureko daula, baina zingo da bela benetan galari barik edo hanki sartu barik. Bai. Hori ze, honek izan dira apuru laburreko lan epatzi harren, eta hori esan da, nigaitzik aurrera goaz, zegoingoan, saio honetan bai bilko gara askar batien eta eduki pilo bategaz. Albisteak. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, lehenengo albisteakin gatoz, eta askotan, azken aldean, ia irratsaio protagonista dugu Xbox eta Microsoft, eta oraingoan ere bai, ze Xbox Game Pass zerbitzuaren inguruko berri batzu jaso ditugu. Egia esan hartu duen erabaki bat, eta berau, bai, Game Pass Ultimate eta Game Pass PC-ra dago lotuta. Orain dela irratsaio batzuk, esan nuke 2025 urte erdian izango zela, aipatu deno nola zerbitzu guzti hauen prezioak igoiten ziala, baina Microsoftek hortik etorri, ulertzen duentzat hortik etorri daitekeen polemikaren inguruan, prezioak berrikusteari ekin diola. Eta horren inguruan, Microsoft Gamingeko burua den Asha Sharmak, bat adierazpenein ditu egunotan, baitare enpresako barnemezutan, baina, aldaketak espero indutuna baina lehenagotik iritsi da. Lehenengo bat, Xbox ez du izena izango, baizik eta, Microsoft Games izena zauka momentu bat, ez guztia Xbox izatera pasatzen da, beraz unifikazioa datorrela ematen du alde horretatik. Eta ero bestea, esan bezala Game Passaren prezio berriak. Alde batetik, 4 zerbitzu ezberdin geneuzkan lehenotik, lehenengo daukau Xbox Game Pass Essential eta Xbox Game Pass Premiumak, lehenengoak 9 eurokoa hilean, bigarrena berriz 13 eurokoa hilean, bi haue prezioa mantenduko dute, ez dira aldatuko. Aldiz, aldatuko dianak bigarestienak edo beste biak dira. Azteko Xbox Game Pass Ultimate-a, leheno hilean 27 euro zegoen eta 21 eurora jetxiko dute, hau da 6 euroko beherapena. Eta aldiz PC-ko bertsioa, PC Game Pass deitzen dena, orain arte 15 eurotan zegoen eta 13 eurotara jetxiko dute, beraz 2 euroko jetxiera. Hori bai, prezio jetxiera kontsumitzaio aldetik ondo ikusten dugu, baina ez datoz debalde, ze bere kontrapuntua daukarte, izan ere, esan dutenez, hemendik aurrera aterako dian Call of Duty berriak ez dira zerbitzu hauetan lehenengo egunetik eskuragarri egongo. Baizik eta Call of Duty berri hau estrenatu eta urtebete ingurura jasoko dugu gure Game Passean. Hori bai, esan dute orain arteko Call of Dutyak mantentzen jarraituko dutela Game Passean, beraz ez dugula bien zai edo itxen beharko, beraz alde horretatik ondo, baina etorkizunea aldera afektatuko dira. Eta leheno aipatu duen bezala ez, badirudi Xboxek pixkat entzuntzula feedback hori, jendearen aserre hori entzuntzula. Ze Asha Sharmak esan dunez, jokalariak frustratuta gabiltzala, eta aldaketak egiten jarretean nahi dutela Xboxen, ze beraiek jokalari entzuten jarretzen nahi dutela, eta horren arabera erabakiak hartzen. Beraz, nahi ondo irutzen zait prezio jetxiera. Ez dakizte puntutara nio, eta zalantzauk, hemen jetxi duten prezioa jendearen kexaatik, edo induten Call of Dutya Game Passean sartuz gero diru izugarri galtzen zutelako jolas hori saltzetik. Hortaz, ez dakit agian biadia, baina nahi susmo agian zean naiz, pesimista edo susmo txarreko pertsona, baina gehiago irutzen zait Call of Duty ingurutik etorri dela, hortik galera handia jasoko zutelako Game Passean sartzeatik, eta jendeak Game Passakin baina ebili alduelako. Bai, nik uste bi alderrezetek etorko dela, bai dinosuna. Prezioa jaizin bizan, jenti asko kesatu zan, nahiko aserri bizan, ez bakarreko negatik, Xboxen azken aldiko
erabaki dana gaitzik bai. Eta holan, Sarman, ez, zuzendari barri zen, ongitorri ze edo hasiera puntu baikor edo alai batega azazten dabe bentzet, bitxuk, entzuten gabiz, eta gauza konto daz, betiko, ez, apurbet, mesu korporatibo hori, positiboa daizeti elortzen dabe zentzu horretan. Eta bestetik dinozun, Call of Duty-zek, nik uste dut gaur egun piloa saltzen jartzen dabela, eta jokalari askontzat superinteresgarri izela, bai Xboxen, bai ordenagailuen. Orduen horrek hortik atarata lortzen dabe, diru sarrera hori mantentzia, eta aldi berien, aitzaki hori, ez, bitxu, jaitsi bierzen dugu presizoa zueri intzuteko, baina, Call of Duty-zek kanpo doaz. Gero urte bete berandu hau jasoko dozu ez. Hala, listo, dana posik, ez? Eta orokorren nire burbuia barrutik, baina entzugoten erantzune edo ondorizoak nahiko baikorrak izan dire, jenti posik eratu da honegaz, eta askori, erabiltzen dabe Game Passa, baina Call of Duty bardin dutxia. Kien horretarako hartzen, zehazki, ez, azken finean. Eta moten dugu, printzipioz asmatu indabela, gero ikusko dugu, epe luzera, presizoan excelan mantenduko dizen, edo ze paseko dan, ze beste zerbitzu kendu edo sartu itzen da bezan. Baina, momentu zen moten dugu, horren erabaki traketx edo eskasan hostien, teklatxu bet asmatze jakin dabela bintzet. Behagiz, ni naiz, prezio ego zutenean eta zenbait jola zuzte kendu edo zerbait gehiago egontzan, arpietzari utzi nion, baina orain, Forza Horizon berri da dator, baina atzean, eta nire zalantzan haukan, ez? Forza Horizona erosi egiten dut, edo Game Passa hilabeterako hartzen dut, eta azken finean Horizonak ez dit denbora gehiago iraungo. Zeurazki, naiz eta 2 euro merkatuen gutxi dela ordenagailuan, baina merkera bat, eta zeurazki Game Passetik jokatuko dut. Así que, bat ulertzen dut Ultimate daukaten antzat dala diferentzia handia, 6 euroko berapena da, bastante da, beraz. Positiboa da, nik ustet, baina, bidea hau jarraitzen duten, beste hainbat gauza, baina askotan esaten duen, Xboxek egun batean A esaten dut aurrengoan B esaten nahi da, ematen du Ase Sharma gauza pixat astoratzera eta aldatzera datorrela, espero, eta momentu ematen du bidea honean dijoala, eta bide berretinetik jarraitzea. Claro, nik pentsa dutena da aldi berien, urrengo belaundan azten da nien, hori Helix proiektu epatzen genuen, ez? Izango dela kontsola da PC arteko gaiu hori. Claro, PC Game Passa, igual ez da existituko, ez? Edo eraldatu enbierre dabe Ultimate eta Game Pass horredanak zozelan, eta beste presizo bat ikusko dugu, orduen. Aldaketi, txikize da, baina eskertzekoa, baina aldi berien, seguruenik epe motzerako izango da. Hori da. Xboxena albiztetxo txikia zen, presena algun eraketa, baina uste, Lander, bastanteko albizte potente da torrela, ez? Assassin's Creed-ekin. Baina momentuz tamien eri txiko dutzat. Bai. Badakit azken aldizen Assassin's berotute da biela, orduen. Egisa esan, berotuta baina ozdare geldi, Eraiz bape ibili, badaukat asmua, bere garaian lehengoaken flipa binean, eta nik uste dute etzion trilogia gogorren monotzala, eta gero 3. frena binean. Eta, izango zen, 3. bukatzia lortzen botegunen batian, justo, pixkat notizia ontara datorren jokua, eukiko bengoan izpide. Ubisoft frantzesak horren gaizki gordeze ban, proiektua, ofizialki iragarri dago azkenean, eta Assassin's Creed Black Flag resinkeden lehen bideoa argitaratu dago emanaldi berezi batian. Kalerate data esarri dago, ustaiaren 9an estrenatuko da remakea, uda guztia jolasteko bezala, eta esaten ebana, igual, 3 izan baldin basan frankizia pixka frenatu zeban jokua, orokorrean bete entzun izan dutena bentsat, Black Flag hau benetan ona eta gozagarria, jakon jendiari, eta badauka gogua aurre eristeko, azkenean piraten gerrak eta gero igual Skull and Bones inspiratu zeban jokua izango da, baita, onerako edo txarrerako. Bai. Baina bentsat arrazoia izan zen honen arrakasta, ziorrenik.
Bueno, PC-an eta PlayStation 5 eta Xbox Series konsoletan jokatu ahal izango da, berregite hau, uztailaren 9 aurrera. Eta Edward Kenway, ez dakit zela esango daben jokua, baina pirata eta asesino bat, ez? Gidatuko dugu Karibeko itsasotan zehar. Oinarrizan mantenduko baldin badie be, era guztietako berritasun eta txukunketak agindu ditue Ubisoftekoak. Lehenengoa, zela ez, atal teknikoan aldeti dator, azken urteotan, Ubiren azkenean zutabe bilakatu dan Anvil garapen motorrarekin berregin dabe, abentura guztia. Bueno, grafikoki hobekuntza bat agintzen dabe. Izpien trazadura, segundoko 60 FPS-ko tasak plataforma guztietan, uran simulazioa, renderizazio eraberrituak, eta, bueno, danetik ez, aipatzen dabe. Berrikuntza gainera, bueno, ez die bakarrik grafikotara mugatuko, borroka dinamikoagoak ikusiko omen ditugu berregitean, kontraerasoetan eta ejekuziotan, ez? Sakonduta esaten da benez. Eta aldi berian, isilgordeko mekanikak, zein parkour eta eskalatzeak eta jauziak, nabarmen hobetu dituela azaldu dabe egileek. Azkenean, honetan adie Assassin's Creeden zutabeak, ez? Oinarrizko zutabeak, grafikotatik hasi, borrokak eta isilgordea eta parkourra. Bueno, horri buelta bat eman baldin badotze, ongi etorriak. Eta gero, honek, edozein Assassin's Creederako balio baldin badabe be, Black Flaggen badago beste protagonista bat, berezitasun handi bat, ez? Eta da Jack Doe ontzia. Eta orduan, claro, ontziko borrokak be, nik uste jolastu daben guztiak aipatzen daben gauza badala, eta itxasuan ikusitxako ahulguneak zuzentzeko bizitza kalitate hobekuntzak implementatzen omen dabiltza, ez? Orduan gure ontzia hobetzeko eta personalizatzeko aukera mordua izango omen ditugu, eta gaitza itxas mekaniketan be hobekuntza handiak datozela aipatu dabe, eta hau azpimarratu dabe ondo, ze Atmos izeneko eguraldi sistema dinamikoakin ozeanoak bizitzara ekarriko dituela diote. Hau azkenean da eguraldiaren, ez, olako eventuak eta kontrola emango dutzen zerbait, ez? Bai, erakutsi da benagaitxik horretanak kriston itxurideko, grafikoki, bueno, alde batetik esan behar dut originalak uste dut gogoratzen gara, baina hobeto sartu dela, ze horre, alderak eta asko ikusten ibili gara, eta dinzu, ostras. Igual, kolorien gama hori edo apurbet garai hartako dela esan behar da, baina bestela grafikoki oso ondo dau. Baina barriz ebe, ez, buelta demoto detxo ikusi genduen denari, eta oso txukun ikusten da, Ganera, Assassin's Creed, dana dire erakargarrizek, bere girotza aldetik, bere testu inguru aldetik, eskenin piratan zera hau, ez, eta itxasortin nabigatziena, eta beste maila bat edo beste kutsu bateko, eta horren ondo ikusitxe horren politxo, eguraldizena aipatu dugune, zelan doazen borroka barrizek, horrekaitxek eta barra ikusten, bastante eragarri gozte, Gero Assassin's Creed betiko gaitzen doztie, baina hau ikusten berotu iztie egizizan. Hori da. Bai, nire esaten dut. Igual oin, azkenen gaitzak isa, hiru hori daukatena ez zen bat urtetatik hasitxa bukatu eta saga guztiakin jarraitzeko. Edo salto egin eta listo besterik parik, Ni betxet hori binoan. Igual bai, baina, bueno, ez que ez dakit. A ber, ez nebien disgustora, baina egisa da ez daukala ritmorik argumentuak. Trama da nahiko motela, nire ustez. Igual, gero, gertatzen dena baitza da, estatu batuarrak eren gauzekin asko disfrutatzen da, bela, baina igual, kanpokoak ez guztiarekin, ez? Orduan, badare, nik beti dokat anekdota bat, pixkate Coen anaien pelikula bat, naiz gogoratzen izenakin hori, baina esan mendeku bat, eta dana esan bidai bat, ez dakin oraino joan, baten batil, eta buelta. Eta, niretzat esan kriston tostoia, baina era kriston saria jaso zituen, eta kare, eskeda, eren historia. Baina, guri jauna inbeste importa, ez? Orduan, nire ustez, iruan asko ibilizien horri bueltak emoten, eta geratu da pixka txapa, nire ustez. Hori Ubisoftekin da, bela? Ja. Neu originalan ibilintzen, gero etxion trilogize be pasin eman. Eta gora etxot irugarren ibiltzela lagunen etxien, da, hori tostoi bat, danako aitzute jakun guztetan. Eta gero laugarren azten esan nien, baiko ze, bere misioak, bere
jarraitzeko mekanika, gizilgordekako kontuek nahiko txarto, egon zirela bere gara izen da gaur egun oso txarto sartu izenak. Baina bai goratxot, bari, ontxizen borrokatan, naiz eta horre bere arazoak eukitzen biesan, oso ondo pasetan gendule. Eta horren, entzun dez, horreri buelta bat emona jotzila, esan dugune, aulguniek txukundu eta bar, jodin izu, ostras. Igual aukera politzea da bueltetako da ikusteko ez, ia esarrobetu da ben, eta zein zan benetako potentziala jokuenena. Bai. Kritikak entzun eta hortik jotzen baldin badabe, ziurrenik txukun geratuko da. Bai, nik uste bait. Ze Assassin's Creedek remake asko ez ditzu egin, ez? Ba, ez, bai txukundu da, bai egon dire remasterak esango dugu, zentsu baten, kontsola garreztarako txukundut eta holan. Baina bestela astire sartu orain hartien. Justo lehen bai astiotan edo egunotan bai entzun izin dugu zurrumurru lehengo jokue berregiteko asmotan da bizela. Suposatziot honen arrakasten arabera izango dela. Ondo badautxie, Resident Evil moduen Assassin's Creed original danak ikusko jarrera bueltan. Ja. Abar, lehenengo aitekotan nik ustet remake bat izan beharko lukela gehiago remasteraz, baino Bai. mekanika aldetik gaur egunerako jolaz bastante zarkituak geratu gaitateke. Hori bai zela tostoia, eh? Bai, hori da. Orduan, Basak, nik uste garai hortarako zeukan freskotasunakin. Bai. Claro, hori da. Nik asko disfrutatu nuen, zentzu hortan, claro, igual beste bat iguala, ez, garen momentuan eta daukogun guztiarekin, bai, igual ez da. Hor guzti zauz, Damian, bere kontekstuan jolas oso berritzaia izan zen, eta jende pila bat impactua egin ziguna. Baina, karo, gero formula berdina pila batetan errepikatu zuten, beraz, gaur eguneko standarretarako baina motz geratzen da. Baina, bueno, Black Flagera etorriz, oso ondo. Barkoan mejoratzen apixat ustet aprobetxatuko utela bazkenengo Odisei eta hauetan ere barkoak ibilizei zazketzun eta nahiko organikoki notatzen zen, beraz, imagetzet alde hortatik tirakotuko zutela, baina bueno. Eta eskulan bonzo, bai, zuzerrik esko behin hortik, ez? Espero, bai. Baina, bueno, grafikoki itxura oso ona, eta landera brokoan izan zen una, eta nik ez nakina, zagako zalen kutxuenetako gaudela, beraz. Bai. Itxura ona. Zagoneke, bigarrena eta hauze izango zirela. Jet, originalen hartien, gero Odisiegaz eta bai etor ziren beste Odisi eta zelan zan besti, Origins, ez, Egiptokoa. Horrekaz, beste buelta temoinakon sagieri, batutxako berako, ez da txarrerako, baina originalen hartien, bai, nik zagoneke laugarrena dala maitatunetakoa. Borroka ikusi nahi naiz eta oso Odisei da, Vale. Zuek jolastu bali izan dozu azkenian Shadowsera, patematek? Ez. Horendik ez, Ia ba, nire gogoa daukat, baina, bueno, iritsiko da. Bai, horreri betenpor eskaini biherkoako, Assassin's Creeden beste batuntzako ona, beste batuntzako txarran, iritzako, mentxet, da, denpori, eslako luzeri dekien jokuek, zenba gauza dozen itzeko, eta gogorrezetan da. Eta denboria, garesti saltzen dan asunto esan lik. Hori da. Elduko txagon honoz, bai. Hori da. Bueno, igual, nahiko justo gabizen ez denboraz, ez dakit urrengo albistea komentatzen nahi dozun, labur. Bai. Bai, nik uste bai, etxez, merezi da bela ganera. Bota, Lander. Bota. Azken urtietan, Nintendon IP edo frankizi barrikako txartien, arrakastatxuna esango neke Splatoon izan dela, zalantzari parik. Gaztien artien, baina ez horren gaztien artien be osora kargarreze izeti lortu da ben tiro joku beti zen da. Baina normalien multijokalarire bideratut egon da gehizen bat. Egize datanak, lehenengotik beti ukin dabela kanpainaren bat jokalari bakarrantzako, beti egon dire alako edukizek, eurrekoan be DLC-etan ikusi zen dugu roguelike mekanikak edalako gauzatxuek, baina izar nagusize beti zen da multijokalarize. Nintendo kalan dabe, Splatoon Riders barri zen, kaleratze data sagutxera mondeu, eta horregaz batera, zerrekarko da ben be ikusi izen dugu, orain hartien bai egon da iragarritze, baina nahiko misterio txibili izen dire orokorrien, eta mekanikak eurek sakona ipatu barik. Jokalari bakarren zuzendutako Splatoon Riders hau ustaiaren 23 estrenatuko da, eta, bueno, jokue jasko ekainien aurkezterakoan iragarri bien modure, ene handizen azken kontsolan, baina ez da merkaturatuko. Alegize, Switch Biko esklusiboa izango da Riders. Eta epatu dugune, Splatoonek beti ukideu multijokalarize ardatz, bai ukideuz jokalari bakarrantzako kontuek, baina Riders hau, jokalarizen arteko duelo lehiakorrak alboratzera dator. Horren ordez,
extraction shooter, ateratze tiro joku, bilakatuko dala, esan leke, gitxi gora bera. Roglak elementu beko deuz, beste multijokalari gauzatxu batzu bai, baina extraction shooter baten bilakatu dabe Splatoon. Spiralite irletan zier barrenatuko da mekanikoaren rola jokatuko dabe jokalarizek, Inklink izaki betez, izango da ohiko moduen. Eta bestelako ezaugarri edo mekanika batzu duko deuz. Sortuko dugu, bere itxuri emongo dutxagu, betiko moduen, editore simple bategaz. Eta tiroka eta, abentura bizitzen ibiltzi ez batera, baliabideek lortu eta objektuek sortzeko eta bestelakoak eraikitzeko aukeri euko dugu. Horren ingo dugune da, irla bakoitzien altxor bila abiatuko gara, gure protagonistigaz, baina ez gara guztiz bakarrik egongo. Printzipioz, musikalari hirukote bat egongo da gure ondoan, misinio bakoitzien taldeko kide bat hautatu halko dugu, daurek gure ondotik biliko dire robot indartsu baten gainen sartute, horren bai tiroketetan lagunduko eskue, bakoitza bere abilezi bereziko dabez altxorrak lortzerakoan eta loko kontutxuek. Baina ez da horretarak mugatuko. Norgehiagoka multijokalarizek ikusi gabe, geratuko bagarabe, sareko partida kooperatiboak agindu dabe egilek, 4 laguneko taldiek osatu halko dugu, Splatoon Ridersen, eta oinarri honek manten dute, altxor bilaketari ekin halko dutxagu lagunekaz. Altxorrakaz, ordenzarizekaz, diru irabaziko dugu, baina abilezizek be eskolatuko dugu. Esan dugu zen mekanikoan abilezizekaz, adibidez, jauzi bikoitzak, kolpe hilgarrizek, alako gauzatxuek desblokietan eta hobetzen joango gara abenturien zier. Altxorran bilaketa hori sustatzeko edo apuruet jokalarize sasatzeko. Ekipamendu hautatute, dozenaka arerio akabatzen ibiliko gara, hor bidizetan ikusten dugune gaitzik, raid edo apuruet, ez dakizlan esan, oleadan edo amaldan tiroketa joku baten kutsue behartzen dugu, tower defense apuruet begual, ikusileke estena batxetan. Baina, nahiko itxura politzen, egizia esan duten moduen, Splatoon beti zindala multijokale bidatuta egondan joku bet, orduen ia zelan funtzionetan dutxon. Riders barri honen testu inguruek edo formatuek, baina berez, nahiko itxura politzeko, eta nik uste dut, lortu eben arrakastiegaz, jente asko erakartzi lortuko da bela. Bai, nahiko apustu ona irutzen zaiz, esan ez du bezala, Nintendon bastante arrakasta izan zuen, azkenengo IP-etatik Splatoon izan da. Nik uste Nintendo falta zela alako shooter moduko bat family friendly izan daitekena zena, eta Splatoonek hori oso ondo betetzen zula. Baina azkenengo Splatoonek izango nuke ja pixkat fueia galduta zaukala, eta nahi ondo irutzen zait bere oinarrean mantenduz, multijokalari ez, baina tiro jokoa mantenduz, beste enfoke bat ematea ez, eta azken aldian extraction shootera badirudi bastante modan daudela, bere garaian Tarkov azita, gero Ark Riders dago faman puripurian, eta baita ere zehatu dute beste hainbat jolasek. Nahi ondo irutzen zait, enfoke berriat, eta behira, proba bat egiten duzu, ondo funtzionaitzen dizula, behira. Lortu duzu punch bat ematea berriz zei. Esangoet. Jolasen Splatooni. Ez dezula lortu, urrengoan bueltatzen zea multijokalari oikora eta hor jarritzen duzu. Bai, guztiz, gero, pentsena diot, printzipioz eskarabilko beste jokalari batzuen kontra, ez? Horretzen multijokalari salboratzena. Igual momentu baten bai sartuko da bezala, ez? Eulako mekanikak edo ondo gongo zan. Irla batera sartzi da beste talde bat egotie da horren kontra ebiltzi, ez? Baina, bueno. Normalean extraction shooterretan egote da aukera edo zu kooperatiboan juteko, PvE-an kontra, oda CPU-aren kontra, edo baita ere, talde ezberdina sartzen zeharete eta indezakizu NPC-an kontra borroka edo multijokalari bitartez beste aurka. Beira hori oso ondo gongo litzateke, multijokalari puntu hori mantentzen dezu, baina beste formatu bat eman da. Printzipioz hau izango da, Splatoon Riders, Nintendon udako apustue, ez badagun besterik ikusten, nik espero dutela baietz, baina esan dugu moduen Switch birako estreneko da ustailaren 23. Uda potente dator, jolas politeki. Bai, betiko moduen.
Eta bueno, ja ongo saioa berez izango da, eta nik uste dute albiztiri agur esateko momentu heldu dela. Momentuz atzeen aldi txiki bet hartuko dugu, baina, bueno, zuzeni jarratxuko dugu, zake itxaron minutxu batzuk eta barrio boltiko gara erretzaiora. Ja. Aspalditxik gabiz Gamer Hauntziaren elkarrizketa berreskuderatzeko goguakin, eta gaiari berri saltzeko, gure bigarren saiora, ekarri ginoan, oindalero eta 6 saio, ekarri ginoan garatzaile berbera gonbidatu dugu. Hortutik ona, proiektu eta lan berriak aurkeztu ditualako. Gurekin da Somorro Studio, danok ezagutzen dugu bezala, Ibai Aizpurua, ongi etorri bai. Keixo, arratsaldean hori. Ongi etorri, Opa, aspaldiko. Ja, denbora pasada, hori nego pentsatzen. Bai. Aspaldi egin nuela, programa kopuru horiek zenbat urte dira, 3-4, gehiago igual lau bai, ez? Usto, Ja, 2000 izango eta de. hogeta bizen izizala. Uste. Ze egiten ditugu, ez? Urtean zenbat, 30 piku, 40 edo. Bai, inguru Hori da, hortan. bai. 32 ez ditugu egingo. Edo igual 2000 eta gota batien, ez? Claro, lehenengo denboraldi zen lausa joko izan, orduen, Bai, urteitxo batzuk pasa dira. Bai. Pero bueno, dano gare hemen, señale ona, así que... así que hasiko nahi baldin badozu. Bakarkako garatzailea, ez? Solo dep. Programatzailea, artista, soinu efektu sortzailea, eta gainera oin irakasle baita. Somorro Studio izenarekin, hainbat bideojoko txiki zein handi abiatu ditu Ibaik, eta hauetan danerako lanak burutu ditu, ikasitakoak, bideojokoen munduan sartu nahi daben ikasleekin partekatzen ditu gainera, esan dugun bezala, Gasteizko Euneiz unibertsitatean. Zer irakasten dozu Euneizen, Ibai? Euneizen dazkat bi asignatura, izan nuen, bueno, gazteleaz esango, gazteleaz zen bat ditut, animazion 2D, eta bestea da, oan nago proiektu 1 nago. Animazion 2D irakasten nun eretzako agian, ez? Bideojoku bat egiteatik agian divertigarrian izan daitekena dela animazioak egitea, ez? Personaiak, oinezko zikloak, mina jasotzen duena zer egin behar duen, lerketak, ez dakit, bideojoko batean suertatu daitezke animazio guztiak egitea, ez? Kolpeak, eta bar. Eta proiektu noen bertan irakasten du nola egin bideojoko bat osorikan. Osea, pixkate erakusten diet nola izan ni bezalakoa, basikoki. Eta orain egin dute bakoitzak joku txiki bat, nik erabiltzen duen programa erabiliz, Construct erabiliz. Oraintxe daude taldeko lan batean, hartu bertzutela kate bat edo, bueno, janari azkarreko kate bat, edo produktua, edo edari bat, edo patata batzuk, edo lako marka bat, edo inberute fikziozko joku txiki ideia bat, ez dute hor prototipo bat sortu behar, eta gero orain bai berriro, aurrera pene, ja hemen esklusio. Epa. Galdu zaitugu, buskat, Ibai. Itzuli naiz? Principio listo, bai. Itzulizea. Bai, konexioa joan zaiteztak izan momentutan. Baina hori da, eta gero berriro beste prototipo bat egin beharko dute, eta hori, gustatzen zait irakastea, nik pixkat, nik nola lan egiten dudan ere. Azkenan ere, nola ideia batetik abiatu, nola egin programazioa, grafikoak, eta dena, ez? Nik hori aipatu zuten bezala, ni nahi solo dep, edo bakarkako garatzailea, eta nik egiten duen nire kasuan dena, musika izan ezik, musika proiektu batzutan Gonzalo Sardonekin kolaboratzen dut, eta asko posten naiz, esateaz, orain, justo Guillotienen portada Joseba Larratxarena dela, kriston ilustratzailea dela, euskal ilustratzaile oso top, eta komikilaria eta kartelgilea.
Eta, bueno, talde bezala hori gara. Gero eduki ditut iraganean esperientzia batzuk barrakarekin publisher batekin, ez zela oso ondo atera, asko laburtuz. Eta orain nabil publisher edo argitaletxe egokiago baten bila, bai barraka eta gilotinentzako. Bai, denboratxo bat daroia zuenekin, zaila dago asuntua? Bai, bueno, etxe egokia aurkitzea zure lanentzako ez da errexena. Justo azkena diondan ere banabil, ez? Batzuekin hitz egiten da hori, baina bere denbora eramaten du. Bai etxe esan daiteke etxe egoki bat aurkitzea, eta gero beste kontua ja negoziaketa, eta bueno, da mundu bat oso da prozesu bat luzea, zatikan bideojokoak sortzen hasten zarenean, esatuzu, da super divertigarria, eta nahiko azkar egin daiteke, bueno, segun, ez? Beti luzatzen dira gauzak. Baina hori, gauza bat da, bideojokoak egitea dela niretzako zati divertigarriena, eta beste izango zen ja, bideojoku bat txukun kaleratzea. Eta berez, txukun kaleratzeko, daude bide desberdinak, eta bat izango zen argitaletxe edo publisher baten bidez. Berez badago jende autopublikatzen dena, ez? Baina ere lan handia du, eta emaitzak ere, hor gaude denak, ez dago formula bat, beste lehin horretzen joango azoketara, eta bar. Eta, bueno, hortxe nabil, beste askoren antzera egia zen. Horren arire, bai, askotan komentu dugu, publisher bat, ona, txarra, zeinan bidie, zer da zure ustez gaini bihar da bena, argitaletxe batek edo, zen laguntza mon bihar dutxos garatzaile bat? Egia esan orain, nire lagun garatzaile askorekin hitz egiten dugu. Egia da azken urtetan ere kontu asko aldatzen dela. Garai batean, bai zauden horrelago argitaletxe potente batzuk, eta zuk beraiekin beraien barruan baldin bat zinen, bazeun ja segurtasun bat, bai zure diru sarrera, bai salmentena, bai zure jokua tokietan agertzearena, ez? Baina, karo, bideojokoen mundua egunetik egunera gero handiagoa da. Orduan ere, agian argitaletxeki batekin joateak ez dizu ziurtatzen, agian posle dizu ziurtatu soldata bat, baina gero jendeari iristea beste kontu bat da. Orduan, daude gauza asko galdu egiten direnak, zertarako zuka aidez jokoa erdiegina baldin badakazu, publisherrak ez bada ezaguna publisherra, ez baditu nahikoa herramienta, ez? Joku hori ezaguna arazteko, ez? Nolabait edo jendeari iristeko, zuk zer eramaten duzu hortik antzatikan. Berez, normalean zuk publisherrakin sinatzen duzunean, jokuaren zure irabazi erdiak publisherrera doaz, normalean, normalean. Orduan esatea, karo, zuk zerbait urtetan lan egin baldin baduzu, ja irabazien erdiak eramatea bateri, komplexua da, zatik, gero esatuz, gero kopia gutxi saltzen badira, 2000 kopia saltzen badira edo gutxiago, nik zertako oparitu behar diot. Norbaiteri erdia, ez? Dira, da oso, komplexua da. Ganera, publisher baten arretirak hartzeko jokue edo erdi bukatute edo ja fase oso aurreratu baten. Edo ez, berez, normalean ideia da zuk egitea joku zati bat, baina oso top egitea. Eta ni nabil, justo gillotinen kasuan nabil, horreri buelta eta buelta eta buelta. Zazirako impactu horrek pisatzen. Hori da. Osea, gehiago garatzen ari naiz ere, baina, bueno, nahi duen arentzako, Zomorro Studioren itxio horrian, daude joku prototipo mordoa, eta dago gillotineren azkeneko bertsioa, ibili nahi duen arentzako, feedbacka eskertuko nioke. Eta daude joku guztiak, barraka izan ezik, barraka ere momenture batean atera berko dut, asko luzatzen ari zait, berez, punture batean atera nuen, Durangoko azokaren ondoren atera nuen, gero egin nuen mugikorren bertsio ere igok nuen, baina gero baztertu nituen, eta bueno, historio luze xamarra da hemen kontatzeko. Baina hori, horre ere daude prototipo mordoa, zuekin batera, Euskal Game Jamean antolatzen dugunen, hor Game Jam horietan eta beste Game Jam batzutan sortzen ditudan jokutxo guztiak hor daude probatzeko ere. Eta egia esan... Horren inguruen bai, Game Jametako proiektuek adibidez, badire portfolio ona, jutiko argitaletxe baten gana. Dudarik gabe. Batez ere, ni nire kasuan enabil lan bila, baina baldin bazara persona bat, nahi duena bideojoko estudio batean sartu, ez dago kurrikulum oberikan
joku prototipo mordoa edukitzea baino. Azkenean, gainera, badaude rol batzuk erresagoak direnak erakusteko beste batzuk baino. Artista bezala egin dezakezu portfolio bat, programatzailea bezala, bueno, agian eror kasu hortan jokuak, baina adibidez game designer bezala, zuk nola erakusten duzu, bai, ni oso ona naiz jokuak diseinatzen. Hori demostratzeko forma bakarra jokuen bidez da. Osea, zuk ideia bikainak edukitzakezu, baina horiek azaleratu behar dira, ez, nolabait. Eta nik bai gomendatzen dut, prototipoak egiten jarraitza, baita badaude estudio asko, bueno, badago jendea, nahiz eta profesionalki edo ere bideojokoen munduan sartuta dagoen, jarraitzen duela game jametan parte hartzen. Estudio batzutan baita egiten dira game jamak barruan, gero hortatikan jokoak garatzeko ere. Orduan, nik uste dut beti egokia dela gure sormenari pixkat bidea erekitzea egia esan. Bai, justo kasu horien gitxe ikusigu, Double Fine-ek Kiln, ez? Bai, egin dute. Barneko... Zera, ez? Buztinezko... Hori da. Edo ceramika hero shooter bat, edo lako zerbait. Hori da, lako zerbait, party game moduko bat, justo hori euren barneko game jam baten jaiotakoa da, adibidez. Hori da. Eta hori joku, uste dut estudio askotan gertatzen dela, ez denetan, baina batzutan bai. Edo entzun izan dut ere estudio batzuri, zortea duten estudio batzuri, urtean zer egite dituztela 4-5 prototipo, eta gero erabakitzen dutela, ideiak nastuz eta prototipoen mekanikak nastuz, urrengo jokoa zein izango dena. Ibai, lehen aipatu dugu orain dela X urte, ez dakigu X hori kalkulatzen, baina etorri zinela. Eta garai hartan, gogoratzen naiz hitzen genula gillotineri buruz, gero tartean barrak eta beste batzuk izan dituzu, denbora gehiago kendu dizutena gillotin, baina esan duzunen bere, ematen du, gillotin berriz heltzen ari zalera, eta berau pixkanaga kozinatzen zoazela. Proiektua zemoz doa? Hasi nintzen, berriro gillotin ere itzuli nintzen ofizialki, ekainan, aurreko urteko ekainan, nolako zerbait. Ez da katzoso garbi, datuak ere justu sartu nintzen, inkubategi antzeko batean, Game.eusen sartu nintzen, jende guztiari gomendatu diot eta urten lagun batzuk ere aurkeztu dira, pozten ez. Eta, pues izan zen, justu hasi nintzen topera, hilabete terdiego nintzen Gasteizen, eduki genitun mentoriak eta bar, baina aldi beran egia da ere, nola hor ere egon nintzen prestatzen azoketarako gauzak eta aurkezpenak eta guzti hori, topera nabil, baina egia da orain bertan ere nabilela esan aurkezpenak eta gauzak prestatzen. Orduan, sortzaile bakar bezala, esan daiteke eta egon gauzekerna da ere nik neuk saldu behar dudala nire produktua. Eta horrek denbora hartzen du ere, eta mailak erantzun behar dira, eta egin behar dira aurkezpen politak eta trailerrak, eta nago ere gillotinen trailer berria prestatu nahian, baina beti atzeratu egiten dut. Egia esan ere, garatzaileare izatean okerrena da, joku duan. A ber, berriro Juan Jatze, bai. Bai, ongan guztiz ganera. A ber, bai, justu azkenengo zatize hor, Juanen jaku. Hori, barkatu, aseatan ari nintzena. Garatzaile izatearen gauza okerrena da, zuk bideojokoa erakusten duzunean, trailer edo bideo berri batean, agian aste batzutan, zarra gelditzen dela. Agian, zu bakarrikan konturatzen zara ze elementu gelditzen diren zarrak. Baina oso batzutan oso desatxaina. Adibidez, gillotenen kasuan, pues, trailerrak, egin un aurreko urteko udan, eta prototipoaren barruan bertan nabaritzen dira gauza asko, aldatu direla. Edo nik behintzat nabaritzen ditut, baina, bueno. Bai, niko horatzen dut, berez, hori, 2008 batien, edo izango zen, jogatu nebanien gillotinen lehenengo bertxinoa, edo, ez, ibizinena pasetan zabaltzen itxiotik esango nekeia. Eta gero, igez be, kaleatu zen duen beste bertxino bat horra sokatatik pastan ibizinena eta nabari izan, ez, alde batetik, gauza asko nion mantetzen dizela, baina gero batez be game design aldetik, ez, mailan diseinu horretatik zelan ibizinen sortzen txoko barrezeketan, nik hor nabaritzen eman metxete saltorik handizena. Eta suposatzen doin, azkeneko hietan, behon dino beste buelta asko gongo zirela, zure buru barruen ondino buelta gehiago, ez?
Hori da, eta ere pantaila gehiago diseinatzen ari naiz, eta justu azken aldi honetan ere nago mundu mapa edo ere jokagarria egiten, eta hori da. Egia esan ikuste dut, beti esaten da, badago ohitura ergel xamar bat, ez, sorkuntzan, ideia dela garrantzitsuena, eta nik uste dut dela gezurra putza dela. Zailena nik uste dut edozein arlotan da, ideiei forma ematen. Zuk eduki dezakezu, liburu batentzako edo historia batentzako ideia bikaina edo film batentzako, bai, gero, ideia horri forma ematea oso komplexua da. Osea, abstrakzio horreri forma jakin bat ematea komplikatua da. Baita bideojokoetan ere batzutan, esatez, nik badut ideia hau, eta izango da genero hau, eta nahi dut, nolabait, sensazio hauek erakustea, baina ideia horrei arauak jarri bertzaizkio eta jokagarri izan behar da. Eta batzutan hor dago zailtasunan ere ustez. Pasat ideia horiek joku batean bihurtzea. Aparte utzita, bideojoku baten zailena bere badela, hori programazioa, funtzionatu egin behar duela, meriturik kendu gabe beste medio, azkenean, bideojokuak dute beste zailtasun tekniko bat, agian literaturak edo zinemak ez dakana. Nere ustez behintzat, hau guztian nere iktzia da, eta errespeto ondiez beste medio guztiai. Eta azkenien solo den moduen behar, klaro, zuten josune, joku bat txukun garetu behar duzu, akatsik barik edo alik eta akatsik kitxienakaz, zuk zeuk hori testietie, danak zegoela da probetie, hori da, mezgaizte. Komplexua da. Bideojoku bat egiteko jakintza desberdin asko behar dira, eta denetan ona izatea zaila da. Eta nik ere ez dakit lortzen duan, baina denere ondo irista zaila da. Eta orden bat mantentzea ere ze prozesu egin ze momentuan ere ez da erresa duen eri ez zait erresa egiten. Eta horregatik ere orokorrean ez gara hainbeste bideojoku garatzaile. Badago, beti pentsatzen duguna, baina gehiago gaude Euskal Herrian, hortarako ere egiteitu topaketak eta hori, baina konparatuta beste medio batzuekin, bideojoku sortzaileak oraindikan ez gara asko. Egunetik egunera gehiago gara, gehiago ere hori gaur egun ikasteko dauden aukerak, ez? Bai, aipatugun ere, nik lanean nagoen orain bertan eskola, baina hori ere badago bai Digipen, Arrobi, gaur egun eskola desente dazkago Euskal Herri barruan ere, duela, gure garaian, gure ikasketak egin genitun garaian ez zirenak existitzen. Orduan formazioatik mabiatuta, berez jende gehiago aterako da, formatuta. Beste kontua da, erabakiko duten hemen gelditzea lanean, edo beraien proiektu propioak egitea, edo normala den bezala, kanpoko estudientzako lan egitea, jende askoko erabakitzen duen bezala. Hori beste kontua da. Berez, jendea egunetik egunera gero eta garatzaile gehiago dago. Bai, zu ibizara ez, hartun de apello baten, guaz, Game Jama aipatu dugu, bideojoko egien topaketak bai, antolatzen izan dugu batera, jokotegian... Itzaldiak, eta... Apilloa, Nafarroan bebiltzara, bertako sortzaien topaketetan parte hartzen, Gaming Euskadin bebiltzara. Genien, zango nekez, zuzarela Euskal Herri maila, seguruenik, radiografiz potentiena edo bentzet osoena, ez, inaldozunea. Gustatzen zait jende ezagutzea eta mugitzea, orduan azkeneko bi urtetan jende mordoska bat ezagutu egia esan, eta nik uste dut ere neurri batean dela bideojokoak garatzetik atetzen duen gauza hobera, dela jende ezagutzea benetan. Gero, aparte utzita, hortikan ze interes egon daiteken, esan nahi dut, benetan jende ezagutzea eta lagunak ateratzea hori da, benetako saria, ez? Negia da hori, Euskal Herrian mugitu naizela, eta ere ibili naiz mugitzen azkeneko bi urtetan ekitaldi edo azoka, o ez dakit nola esango nuke ez, nola deitzen zaile, pas. Guk azoka esaten dugu, buruek. Bai, bideojoko azoka desberdinetan ibili naiz, batzutan itzuli naiz ere. Orduan, adibidez, Espainia mailan egiten den handiena lehenu izenazun Indie Dev Day. Egia da Indie Dev Day izena zuela, baina 3 egun dira. Azkeneko urtean izena du
Barcelona Game Fest, edo? Ez da? eta oain izenako du, uste dut, Saga Barcelona Game Fest. Bai. Urte honen. Eta, bueno, egia esan, oso ondo dago, oso ondo antolatuta dago, oso ondia da, eta hor bai topatu dezakezu Espainia mailan eta sortzaile internazional batzuk, eta oso ondia da, jende mordo ezagutzen da, baita jendea gonbidatzen dut, naiz sortzaile ez bada ere aukera badu hurbiltzeko, edo datengatikan edo hurbiltzeko, nik uste dut pena merezi duela. Nik han jende ezagutu izan dut, eta egia esan lehenengo urtea joan nintzena, izugarrizko ilusio egin zidan bertan zaudela de Behemoth, ez dakit ezagutzen duzuten, Castle Crashersen egileak direnak. Bai. Eta hori egoten da... Claro, azkenin batez be indie estenan, ez? Esposatu duen ja gehiago jarko duzan, baina... Indie eta ez hain indie. Bai. Denetikan egoten da, eta egia esan hori, jende oso topatu daiteke. Eta gero... Hori. Barcelonakoa garrantzitsu da topa da, baina aldi berien Europako azokari potentienan begonda, zauz, ez? Hori da, aurreko urtean, Gamescomien. Punteu seri esker, aukera izan nuen joateko zerara. Gamescomera. Zela holako txek bat nuena, duela urte askotatik beti esaten, egunen batean gustatuko litzaidake betin biritan gelitu izan nintzen, ez? Eta da izugarria. Barri bat dugu. Zoka hundiren batetan negoen Alemanian, maijukuena, duela urte batzuk esen espielera joan nintzen, eta pentsatzen, azoka hau baina hundiago hori ez da hongo. Gamescom da izugarria. Dira, holako almazen edo toki batzu, baina dira izugarria, ematen duz dela bukatzen. Eta daka eskala bat, oso hundia, eta pena merezi du joatea, ez dakit. Baita, ez nik uste dut oso nekatuta joan nintzela, gauza askorekin joalako. Aldi beran betizatu duna, bakarkako sortzaile bezala, ez zoaz bakarrik ondo pasatzera, baizik eta prestatu behar dituzu bilerak eta orkezpenak eta 1000 kontu denak nere gainean dago, ez da baita. Bai, erakus maize superstibioso azken fina. Hori, dena, prestatu behar dut dena margen askorekin eta joan nintzen niko nekatuta egia zan. Baina egia zan hori, da astakeria bat. Penakin gelditu nintzen, nahi nuela Resident Evil 9 ibilia, ez, akian, igual egongo da, eta zegon Resident Evil 9 komisaria zegon eraikitan, kartoiekin, hurbildu nintzen, gaina lehenengo goizean, eta zegon itxita, eta omentzegon bakarrikan prensari erekita. Baina gero bai ereki zen jende aurrean, orduan ere bazegon Kirby Air Rider erekizuten ere, hilabete desinteko margenarekin, eta nahiko azkar mugitzen zen, baina, azkenan nola lanera joan nintzen, eta beste kontu batzuk oso gauza gutxitan ibili nintzen, denda batzutatik pasa nintzen, baina hori azkenean bai egin ditun bilera batzuk, eta justo gure estanean egon ginen ere zerbait. Gero Gamescomek hori adibidez, azoka askok dazkate bi alde, nola esan detek. Bat dela jendeari erekita dagoena, ez? Zu ondo pasatzera eta jokoak ikustera zoazen puntua, ez? Eta gero beste izango ze pixkat alderdi profesionala. Azken azuk joku sortzaile bezala, edo publisher bezala, edo beste aukera bezala, bazoazela kontaktuak egitera, eta bar. Eta hori, bai, bilerak prestatu behar dira, edo momentuan egin, baina, eta txartel mordoak eraman, eta, hor dago pixkat alde profesionala, divertiegarria izan daitekela ere, baina lana da. Eta zein izan da, zuretako mankorrena, bai, azoketatik. Zesaten du, bat izaliko oso ondia, baina igual besteak gertuko dagoa bezala izan leike, eta agian emankorreagoa izan. Labur bilduz, nire esperientzia humila aurreko urtean ere egon nintzen bigen, beti gomendatzen duela, gaina Euskal Herrian bertan egonda, bintzat pasatzea ondo dago. Nik uste dut, pentsatzen nuen ezetz, baina orain bertan esango banu, izango zen Gamescom, egia esan justo bilera batzuk egin nituenetik antala, zerbait, uste dut, esango nuke Gamescom, pentsatzen nuen ezetz, baina agian Gamescom, ez dakitik, ikusiko da, etorkizun batean, baina, kontaktuak eta zerbait egin daitezke, edo jende berria ezagutu, edo pentsatzen nuen Bartzelonan azken urtean bilera edo publisher gehiago egongo zirela, baina espero baina gutxiago, eta bigen ere asko jatsi dira, baina da nik edukidon justa esperientzia azkeneko urte honetan,
publisher bila aktiboki nagoen urte honetan. Bestetan, joan nintzen beste kontu batzutara. Baina hori, eta duela gutxi egon da Madrilen beste bat, erabaki dudana ez joatea. Zatik ja pixkat nekatu egin naiz ere toki guztietatik anibiltzea, eta erabaki dut. Etxean gelditu eta mail asko bidaltzea erabaki dut. Claro, eske ni zure helburu da batez be, alo gasokatan, publisher gana da bestien gana, ez? Goikoan gana hurbiltzie, baina publiko aldetik holan erosuna politzena, harrera honena jaso duzuna. Zaila, eske denetan jende oso gatorra topatzen dut. Orduan, galdera hona da, ez dakit. Nik uste toki guztietan ondo pasatzen dudala, ez dakit. Agian, Bilbon agian zerbait hurbilago egiten da. Gamesconen bere zenun estan bat eduki, baina, bueno, Gamesconen adiez ez polita da, etortzea hori, japoniar bat, eta guillotinen euskal kulturakin ez, flipatzen ikustea, fargarria da, ez, ondo dago. Zekara, batez edo dinot azkenien. Nafarroan ere goren izan naiz, ez dakit. Beti toki guztietan topatzen da jende oso interesgarria eta emaitza honak, erantzun honak, eta erantzun txarrak edo jende xelebrea. Toki guztietan dago denetik azkenean. Egia da nik uste iristen da puntu bat, berdin zaizula zure jokoan nun erakutsi. Edo etxe ondoan edo munduan bestaldean, ez dakit. Horrezan duzu, pixat Gamesconen hola harrigarria dela, japoniar bat etortze zaiguzula. Bai, euskal kulturakin harrituko da, baina nik uste baitare zure bideojokoetan daukaten berezitasun bat bideojokoen munduan asko ez dena ikusten dela alde artistikoa, ez? Claymation teknika erabiltzen dezu, ez dela hainbeste ikusten, ze eskatzen du habilitate bat izatea eskuekin, plastikoki, plastilinekin behakin. Nondik atera zitzaizu doi hau? Ze ez da oso ohikoa eta. Asko laburtuz, stop motioneko irakasle izan nintzen demorazkoan, eta banaiz, oraindik orduan hori oso logiko iruditzen zitzaidan stop motion mordoa egiten banun, iristea puntu bat stop motioneko bideojokoak egiten astea. Azkenean txikitan ere ikusten genituen Clay Fighters, The Neighborhood, Skull Monkeys, eta beste joku mordoa, ez, plastilinaz eginak. Orduan egia da, diez barrakarekin aurten ere dazkadala bi erreakzio. Batzuri iruditzen zaile, munduan ikusi duten bideojoko originalena, gazteak direlako, eta gure adinakoak esatu, mira, nik ere goratzen ditut joku hauek, eta nolabait ilusio asko egiten dira plastilinazko joku bat ikusteak egia zen. Eta egia da, orain bertan bi proiektu mugitzen nabilela, bai ikusten ditut bi perfil oso desberdin, bi publiko oso desberdin. Oda, batzuri barraka asko gustatzen zaile asko, eta guillotin ez hainbeste, itxuraz arruntagoa delako, ez pixel art, arruntago merkatuan, ohikoagoa delako, eta besteak esan daiteke, agian pixkat ez dinenak hain artistikoak edo jarkorea, publiko jarkoreagoari, nolabait guillotin pila bai gustatzen zaio, eta barraka esatute, oso politia, baina zait interesatzen. Orduan, egia da ere, jasotzen ditudala bi alde edo bi emaitza oso desberdin, bai publikoaren aldetik eta bai negozio aldetik, egia esan, bi alde oso desberdinak ikuste ditudala. Suposatzen dut dela ona eta txarra. Nik ere sortzaile bezala elitzaidake gustatuko izatea, ez dela itxusia, baina elitzaidake gustatuko bakarrikan izatea, bira, Ibai, plastilinazko jokoak egiten ditun tipo hori. Zatik, barrakaz gain bai egin izan ditut, prototipo txikiak plastilinaz, lehenengoa lagunekin egin nuen ojo por ojo izenekoa ginen batean, eta gero ere ustut azkenekoa egin nuen, Farter Starter edo Puzkerti edo egin nuen Euskal Game Jam birako uste dut. Bai, bigarrenean. Orduan, Vale, sei, bakatu. Nik uste dut, alde batetik polita da jendeak ezagutzea joku edo teknika bategatikan, baina aukera edukita, nik uste dut, politena dela aldatu alizatea, ez? Baina, bueno, igual ez du, egia da normalean, bideojokoetan, joku indi batek, arrakasta dakanean, zentzuzkoena dela, publiko hori aprobetxatu eta bigarren bategin edo antzeko joku bategin, ez? Baina, bueno. Neuka galdera bat, Ibai, da pixkat nere suertau jaten galdera bat, ez? Hor, zuk askotan egiten dituzu jokuak gen jametan, ez? Hau da, idea bat eta normalean mekanika bat implementatzen dozu, ez? Eta hor, narratibotasuna, ez? Narratiba, historioa, nola garatzen dozu, hau da, guillotin, ero barraka pentsatzen du badaukala, ez? Bere historiotxua.
Eta agian guillotine be bai, baina narratibak ze garrantzi dauka zure jokutan. Uste dut orokorrean, ni nola naizen gidoilaria edo idazlea edo horrela, orokorrean bai hasten dituela jokuak pentsatuz mekanika batekin. Osea, ez dut pentsatzen ze historia kontatu nahi dudan, baizik eta sortzen dut mekanika bat, mekanika horreri gero grafikoak jartzen dizkiot nolabait, eta gero ondoren asmatzen diot historia egoki bat edo horrela. Nik horrela funtzionatzen dut, uste dut. Badazkat, tartean ideia batzuk esan ez, igual gustatuko litzateke historio kontatzea joku forma batekin. Baina oraingoz behintzat prototipoetan eta dazkadan bi jokuetan egin dut lehenago hasi naiz jokagarritasunetikan historiatikan baino egia esan. Eta gero eman jazu historiari buelta sakon bat. Hori da. Esate dut, guillotinen historio sakon bat egongo da. Bueno, behintzat mundutxo bat sortzen ari naiz pixkanaka edo horrela. Ez dakit, uste tokiren batean edo aipatu izan dut, baina bueno, berez guillotin hasiera batean originalki pentsatzen nuen erdiaroan gertatzen zela, baina eske erdiaroan joku asko girotzen dira, ez erdiaro fantastiko batean. Orduan erabaki nuen, nuela euskal folklore asko sartu, baina egia da, erdiaroan jartzeak sentitzen nuen mugatzen zidala, zatik nahi nituen sartu herri kirolak eta beste gauza batzuk, eta pixkat informatuz konturatu naiz berez, pentsatzen duguna, agian gauza gure kulturan, mendeak dazkatena, pues benetan gauza batzuk ez direla intzarrak ere. Edo hurbilak egiteko hobeto dela garaia hurbiltzea. Orduan pixkanak uste dut guillotin joan naizela hurbiltzen, eta azkenean guillotin gertatzen da 20. mende hasieran, Euskal Herria independentea dela, mundu alternatibo bat, bai, eta erabakitzen dugu euskaldunok zabaltzea, ez? Euskal Herria azken zer gehiago hartu dezakegu, eta gure egoak zer merezi du. Orduan erabakitzen dugu ilargia. Euskaldunak ilargira bidaltzea eta ilargia euskalduna, Euskal Herriaren parte bihurtzea. Orduan horretarako kontratatzen dugu edo hartzen ditugu Patxi Errementarianen zerbitzuak egiteko tramanguloan nolabait ilargira iristeko. Orduan, Patxi Errementariek diseinatzen du kainoi erraldoi bat, Eibarren kokatzen dena. Horrengoz izena duna Sabino kainoia, lagunen bateko minutik izena aldatzeko, baina nari divertigarria egiten zait. Eta Sabino kainoia erabiltzen da lehenengo aberri egunean. Uste dut dela 1926 edo 28, ez dakit, olako zerbait, hori gorengo goratzen. Eta kontua da, gaizki atetzen dela, eta kainoia potentegia dela, orduan Euskaldunak ilargira bidali berrean, pues ilargi zati handi bat txikitzen dugu nahi gabe, eta azten dela, pues bueno, ilargi zatiak zerutik erortzen dira, eta justu momentu horretan ari ziren, borrero bateri burua mozten ari ziren guillotinakin, gainera erruduna zena, baina bueno, eta justu ilargi zati baten influentziaz, bizirik ateratzen da. Eta hori izan da pixkat justifikazioa, zergatik dagoen borrero bat bururikan gabe bizirik, eta zergatik pixkat mundu guztiari buruare joan zaion, zatikan ilargi zati hauen influentziak jendeari buruan hasten dio, eta hasten dira herri guztietan festak egiten, eta arropa tradizionalak ateratzen, eta bar. Eta jokuaren helburua izango da, gure burua topatzez gain, ilargi zatiak osatu eta ilargia konpontzen saiatzea. Bez? Eskerra galdetu dut zuten, nahi. Oso ondo. Vale. Eta, bueno, deitzakia pixka bat, hori, bai herri festetako folklorea ezagutzeko, personaia mitologiako eta folkloriko personaiak topatzeko. Mateo txistu agertuko da bai, zera agertuko da, gargantua agertuko da, oendikan duda dazkat gargantua Bilboko etxaila izango den, edo Sagardotegi munduko etxaila izango den, baina hortxe, eta buru handi burua gongo da, harri jasotzaile burua gongo da, eta bueno. Azkenean, humore puntu nahiko sartu txosu bai jokuriz, eta biditzak ikusitxe oso ilune, nahiko violentoa, gogorra, baina gero ikusten dugu hor, atxien beste eso zer dagoela, bai. Bai, berez, beti pentsatzen dut gaur egun moda handia dagola, ez? Ola, jokuak oso ilun egitea du grimdark, ez? Deitzen zaiona ingelesez.
Eta beti, baita nik uste dut jaspergarria dela edozein joku aurkezpenetan beti daude Dark Soulsen kopia batzuk, ez? Ez dakit. Irudipen hori dakat. A ber, asko gustatzen zaizkiela joku ilunak. Baina nik pentsatzen dut, pues, humoria eta beldurra ez da asko sart. Ez da gehiagin hasten gaur egun. Eta niri tonu hori gustatzen zen pixka bat. Eta ere pixkat gure buruaz farra egitea ere, ez? Ez dakit euskaldunen kasu mentzat, ez? Nik uste dut batzutan ondo etortzen dela ere, ez? Orduan erabaki nun, humorea eta beldurra nastea eta egitea nere folklorearen ere ikuspegi bat eta nere Euskal Herri xelebre eta raro bat. Ez dela zertan liburutako folklore izan behar edo mitologia izan behar. Pixat, ezaten zunan arabera, gogoratzen dit bere garaian medieval izan zana, ez? Kokatzen da ingurune bildurgarri edo alako kriptako bat, baina jolasa oso divertigarria, oso alaia eta humorez betektakoa zen. Eta pixat hori... Esan behar adakat niri medieval bat eta bi asko gustatzen zaizkidala. Remakean enaiz ibili, enaiz ibili ez da remake batean. Bi egin dira, uste dut enaiz ibili ez bat eta zuztean. Baina, arrazoa gazu, pixat puntu hori galdu dela, beldurrezkoa eta alde batean txantxa edo pixat humorea dukan jolasoiek ez diala ohikoak. Eta bai, zerbait egongo da, baina horrela oso ezaguna dena, indie munduan badago, denetik handago, baina triplearen munduan ez dakit egiten den humorearekin zer ikusia da zerbait, ez dakit, zeit burura etortzen. Nik uste dut, gelditzen dena, humorea izango zen, eske Marioak ere nuke esango humorea sartzen. Bire, justo Donkey Kong banantza zerbait badu, baina ere ez dakit erokeria da humore asko duen, ez bereziki ez dakit. Neri gustatzen zen, gauza xelebre xamarrak egitea, eta ja, bintzat, ideiagatikan bintzat jendea pixkat nire jokoekin gelditzea, ez? Hori saiatzen ez egiten, bintzat, ez dakit lortzen dudan, bueno. Nik uste bait. Bezat, buruen geratzeko moduko irudizek sortzen duzu, iruditerize hori eratzi lortzen duzu. Ni bintzat, nik uste dut ere, beste zati bat, polita dena sortzaile bezala da, nire jokoak edo sorkuntzak edo bideoak erakusten dituanen, eta ja jendeari girrifar bat edo algararen bat atzetzen zaionean, hor ja, konten gelditzen, ez konten gelditzen. Batez ere nire puzkerren jokoekin normalen hori lortzen dut, zetik normalen inork ez du hori espero, osake. Ez, eta gane jartzen duen ja Game Jameko pantailan dizen, euskara artien, hori bai, ez da bera espero, jo, bez. Ez da gitzi bai, orduen, gitzi gora bera, ibilbide izango zen gillotin bukatzie, barrakari azken bolti. Hori da. Ez dakit ze ordenen aterako diren, baina nire helburua da, barraka bukatu eta argitaratu, nire kabuz edo laguntzarekin, hori ez dakit, eta gillotinekin antzera. Gillotinekin bai gustatuko litzaidaken norbaiten laguntzarekin argitaratzea, baina, bueno, bakarka argitaratzea ere agien aukera bat izan daitekeela, Alatabe, bai, gillotinerako onokan faltada, ez? Eduki aldetik. Bai. Gillotineri demora falta zaio, bai. Gustatuko litzaidakena, baina motelago garatzen nabil gauza batzuk azken aldian, beste, bueno, bizitzako arazungatik. Baina, bueno, esan oso gustora garatzen nabil, eta maitzakin gustora gelditzen ari naiz. Eta hitzonak entzuten ditut, eta gauzanak jasotzen ditut egia esan. Animatzen dut, hori jendea demoari aukera bat ematea, duela egun batzuk berritu nuen ere, ez dut sarietan asko zabaldu, baina... Mira, hori nire ez neon enteratuta. Nire ikaslea be... Bai, gainera, kontua da, berez, asmoa nuen urte amaieran trailer berriarekin jartzea demoa eta wishlista eta hori, baina beti nabil atzeratzen, zatik olakoa naiz, zatik beti esatu, hobeto egon daiteke, eta, bueno, baina bai, asmoa dut epe laburrean trailer berri bat egin, eta erakustea, bukaeran jartzea wishlistari gehitzea, Steamen, eta demo jokagarria dela. Hori, nire ikasle batzuk esaten dozte, noizetarako da. Jende asko galdetze ditegia zan, eta bide jokoak sortzea, demora asko hartzen du, eta bakarrikan horren dikak. Osondo, benetan placer bat, ia ez dugun tardatzen 176 saio gehiago, eta laizter barraka ero... Aber lehenago berri honekin atorren, hori da. Bueno, beta eskerrik asko, entzun dozuen hoi, bai, eta espero, gustatu izana, eta datorren hastian berri segongo ba. Hori, eskerrik asko bai, da barriro, beste entzuli hori bai, eskerrik asko, eta hori segurungo baten egon gara. Mila esker, segurungo garatik. Agur, bai. Agur.